Bueno, egunon ba, beste egun batez nire jarraitzaile eta abentura zale zaten guztiri. Gaur kontane, beste egun baten handia etorri gea, eta gaur inbar deu Lapiazetako ibilbidea bigarren partea, bale? Aurreko nein nona izen zan, Lezaun aldea junitzen, hemen txegare, bale, handian, hor tunela dau gainen, eta eakutsiko izuetu ontxe, nola etortzen da, nonea, hau da, Arbeltzeko parkine, bale? Kurba bat goitibera zatoztetela, esan dezaun eskubiaka dijon kurba hontan, hemen txe, aparkatlekun sartu, aparkatu eta listo, bale? Torrun, aurreko bideoan esaten izuen bezala, einon lehenengo partea, baina einon Lezaun dijun da, Trinitateko Iturgoiengo ermitea iota, orduan, bueno, pixkate aparte xagogo da bidea. Hau, oikogoa da, bale? Tuneletik kilometro terdia gare geisten, mentxe aparkau, eta ingo deuna da, hemen dixe aurrera bitu, bale? Eta, bueno, gaur ingo deu, boixe, Lapiazek ezautuko ditu, hemen digabituta, bale? Venga, hemen dixe aurrera ingo deu. Eta tira, Arbeltzeko parkin honta llegatzeko lehenengo eta behin egingo deuna da Lizarragako herriska honta etorri, sakanak hontan, da hemendik portu egora igo. Ustezue, oso ohikoa da bezala, eguraldi hona eman da daunetan, gaine garbitzen donen, sakanan barrun, bailaran, lainotute duten da, baina tira, hemen justu herria llegatzen, emateo garbitzen nahi dela, oso ohikoa da, hemen askotan gertatzen dan bada. Sakana etorri eta dana lainotuta. Baina lainotu duten da, bueno, alturatxo bat, eta gero goralden ikusten duzu, garbi daula. Hortxeia hemen azkeneko laino ondarrak ikusten die, kamaran ez zaitu ondo antzemango da, baina. Vale? Tordun, lehenengo eta behin ingo deuna izango da, tunel aldea igaro, bale? Ira bat. Eta hementxe tunel alde iristen nahi gehala askotan ikusten den bezala, bale? Hor beheran ikusten duzu, sakanako itxasoa, belainoa nola egoten den, oso polite, irudi polite ikusten dizkigunek, bale? Eta gu behingo deuna da, tunel euse igaro, eta hoen bestalden esango dizuet nola noaino jun beharko genduken Arbeltzeko parkin honta iristeko. Hemendik aurrea jarraituko du. Goitik bera, kilometro terdi bat edo aldapa bera. Eta hementxe da Arbeltzeko parkina. Hemen eskubita daun kurba hundionta. Bueno, handixe gatoz kilometro bat eola utzi deula Arbeltzeko parkina, bide gurutzau ez dugu hartuko, bale? Guk zuzen jarraituko dugu, aurrea, bale? Venga, gazazue. Zer lagun dazko numea. Bueno, eta hemen, gero hemendik etorri ingo gea, bale? Hemendik etorri ingo gea, zirkularra ingo dugu, hemendik aurrea jarraituko dugu, hor goiti pasauko gea, eta gero zirkularren mendi bera jetxiko da, bale? Un momentuz, ikusi zazue, zelarre, daren hemen, bale? Aurrea jarraituko dugu. Bueno, babitu zazue, mentxe, leku hau da, ardileku, ganadu leku da. Gu piztangoaz, ez ditu molestatuko. Uste zuen, oituta darela, pertsoneta oituta dare. Korrik egezein, movimendu zakarri egezein, lasai jungo gea. Vale? Eta disfruta leku zora garrentaz, vale? Euski edo paren ez da gizemat ikusiko zuen, baina, bueno. Gozau, vale? Esan atageanetik ez deula bide nagusi utzi, vale? Bide berdinen guatzaurra. Venga, bazen baura. Bide zazue, hemen biden gatozela. Zela saitxasune. Ganadue ureatea. Ben askak dare. Eta, bueno. Eta bida, behorrak eta behiek nahaztuta. Guk horti jarraituko dugu, aurrexago. Eta behia itzezu gainoik. Zeleku polike dien maiet. Nik esan dezaun, einonen handiako tontorra genitunen bestaldetik,
horren atzetik ibili nintzela, bale? Hau dana hemen aparte gatzen zitzean. Zoragarri, gu momentuz, seikingo dugu, bai? Eta bide, hemen badau zerbait, enbalzen bat, o animalintzako gordetako zerbait. Bale, gu bidetik aurra, bai? Venga. Bueno, eta hemen txegatozela bide hartatio, hemen asko ez da antzematen, baina bai ikusten dela bidea, baina pasauta da nahi naiz, hortixe dao pixka eta arrastok hemen dare, eta bidetxo ontatixe jungoa, bale? Hor kotxego arrastok ikusten dituzue, bale? Guk hortik aurrea ingo du, bale? Rute hortik aurrea ingo du. Uikilo bego traka eukiko duzu, bale? Hortxe dago juiztu bordatxo hau dauna baino lehen txau, 100 metro lehena, hementxe eskubia hartuko du, bale? Eta hemen ixe jungo hortik aurrea, bale? Bida, hementxe da gaina lekoa izango da. Okorrez panau, hemen ixe igual lekoa izango da, bale? Mendik aurrea ingo du, bale? Uikilo bego traka dago ezue, bai? Venga. Bueno, ikusi zazue, bidegurutze utzi da 500 metroa ja. Menola gabiltzen, lapia zetarten. Vale? Bagarri gau, sasikin da dana itxita dao. Ez da hain xamurre igarotzeko, bale? Orduan, beraino sartu be, gainin kaldetik heltzea. Baina, bueno, oso leku ikusgarrik diegi izan, Bagarri, leku horitan igarotzea pixka zaila dela. Dana sasi gartuta dauzke. Eta, kuriosoa, oso berezi dielekuk. Espektakularra da, oso orografie da ikusgarri, Lapiazek. Eta nahi donak saltxe hau, sartu, xerrizkutatik ibili, kontuz behintzet, eroi beta. Vale, nola hain itxi edaun leku horretan, ni aurrego jarraituket, aldamenetik pasagonez, bale? Gaina juiztu, parkeina motiloa bilatuet, ez zituen ez dauten da leku igualan bilatorria, eta nekin datar. Orduan, harrik, ez da nahi eta kamaran. Bentxe, bale, lehenengo tramotxoa. Hala. Beida, hemen dixea gatoz, bigarren tramotxo bate hartu dugu hemen etortzeko. Torrik eta behidaz ez du ze altura da hemen. Mitil horrekin ikusita. Ze altura hartzen don. Ikusgarria da. Bai alde bate hartu, bai bestalde hartu. Ikusgarria da. Ikusten ez du? Ikusgarria. Seguro hemen 10 leku desberdinetatik hartu daikela. Zoragarri dira lekuak. Hemen nahi dezuen lekua, mendik gora igo, ikusi, hortik gora io, otako leku batea pasau. Oso leku politia, ni wikilogen marka bingo eta. Hementxe, hortixe grabatu dizuet, gora indet pixkat, eta gainetik ikus mira pixkat indet. Leku berdinetik arretuko dut. Ikusi zazue, ikusgarri, hemen altura gehiago da, hemendik arraxiago mateo pasatzeko. Baina, ze leku. Hemen pertsona baten zabalera dauke gutxi gora bera. Kale honek, 2 pertsona kruzatzeko zeharka dauki jarri barra. Ez dakida nada, hemenik irtera iongo da. Olako lekutan, aurre azoaz, da, igual kale txontan ez da, baina, hortik gatatzen naiz, da, hortik pasauko naiz, eta gatatu beste. Hemendik emateo bada, hola, orduan, hemendik, kurioso, baietz, lekuke. Esan neon egindako trak bat jarraitzen nahi nizela, bale? Beti ire itxu-itxun sekulen ez etortzen, holako lekuta. Ui, hau ez. Mendik ez da garraituko. Ui, sasizut eta da. Vale. Atako naiz. Hor erakutsi dizueten hortatik. Gora. Vale, hemen dixe gora atako naiz. Hemen dire, atea indeik ez segurazki.
Eta hemen bila beten motilak dron badauke. Begira. Vale, hemen izateko. Hemen digora jongo deu. Begira azte leku dan. Ikusgarria. Hemen gora pasatuko ga. Hemen ikusiko deu. Lapia zen leku hau dana, nolakoa dan. Begira, ikusten duzu? Hau da. Bueno, hau. Honek hau dauke bakarri, bale? Motza da. Hortik hasi eta honean jo da. Bakarrik. Begira mentxe. Ikusten duzu? Ba, horre arte xera. Bale? Orduan ba, horre arte. Eta irten ingo artean. Tira, eta puntu hontan, beida, irudi dauzkat, baina ahotsi gabe, bale? Lehenik eta behin eskarrak eman ezkiot, Monrealgo Angeli, mendin topatu duten motil bat izan da, eta, bueno, beharen lapiazek ikustea juna izan, eta, bueno, nekin topatu da parkinen, eta, bueno, nekin etorri da. Eta behak grabatu ditu hemengo irudi ikusgarri hauek. Uste zuen ni txuriko naiz, ezkerreko irudiko ezkerralden azaltzen dana. Eta hoxe naiz ni. Hor dijo noi oinezkoa, bale? Behak motil honek dron bat zeuken eta tira, ba irudi grabatzen haitu da eta pasatu dizkin nahi. Nei hor ikusten zat hizketan usten doala. Eta ba hoxe, esplikazioak ematen ari naiz, ikusi zazue airetik nola ikusten dien hauek. Benetan irudi ikusgarrik die. Egizan merezido olako leku hau eta etortzea. Ze etxe ondon dauzkeu, egizan etxe ondon dauzkeu, ikusten dezue. Eta benetan ba ikusgarrik diela, ez die egunerokotasunen ikusten dien gauzak. Hortaz, ba, bueno, nik gonbidatzen zaituet etortzea. Olako dron batekin ikusten da benetan ze tamainoko leku dien. Oso leku ikusgarrik, sakonera ez da oso handa antzematen, igual bertan zaretenen zati ez daukezu gainetiko bisteik, baina oain olako dron bat ibilita egia esan asko hobeto antzematen da. Vale? Ni hor nago, ba, bueno, inguratzen naiz amildegia, baina benetan bertatik ez da ikusten. Egia esan dron batekin ba, askoz garbigo antzematen die olako. Eta hemen bigarren bideo bat, drone batekin grabatuta baita ere, dronekin grabatuta. Hemen, bueno, ausartu da harritarten sartzea, arkaitzarten sartzea, beha, barrua. Egia esan nik ez dagoet esperientzi gauza hauekin, baina, bueno, oso establea zala ematen zen. Esan nahi dut, etzan apenas mugitzen aizekin, eta, bueno, kontrol zehatza zeuken mugimenduna. Orduan, ba, bueno, mutil hau Angel izeneko mutil hau atrebitu da, eta, bueno, irudi benetan barrutik oinezoatzenen ikusten dituzun irudik, atea ditu. Bai, ikusten duzu, behera, gogora igo berriz, nundik nolako irudik zeintzuk dien, bai? Ikusgarrik, errepikatzen dizu, eta albali... Beha, eta hemen bukatzen daleko zona ematen duen, hemen behi da, ze zulo da hemen. Mentxe ematen zon, bukatu iten zala. Begira zazue, ze sima da honor. Gusten duzu, ikusgarri. Bueno, guk tramogin horti jarraituko du. Hemen bueltako gea eta hortia. Bueno, eta azken klip bat, airetik ateatako azken klip bat, lapiazea utzi aurretik. Ikusten duzu, hor irudi bikainek ikusten jarraitzen dugu. Han ezkerren azaltzen naiz. Justu aurreko bideon erakusten dizueten leize zuloa, amildegi handioi grabatzen nahi naizen bitarten grabatu dit.
Eta bai, esan da bezala. Bueno, eta zuek kokatzeko hortik jarraitu aurretik, zulo hau hemen lapiaze zona hau nungaren kokatzeko behi da. Ikusten duzu? Beria ingo tontorra, San Donato eta San Cayetano, ermitxa edo, beria ingo gaine. Eta hemen dare tarteko tontorra hauek, bale? Nik egin honen handiako lehenengo bideo indakotela, oin dela 3-4 bideo. Hortik esan ez tontorroitatik bueltatu nintzen bat bezala egin hon, goiniko gaine eta nintzen, da gero bueltatu nintzen txontxorroitatik, bale? Tontorroren bestalden dau bidea beria inaldea juteko. Bale, gaur gailtzea, bueno, alde ontatik bezala. Ordo ba hoxe, mentxe lapiaz ez ona pasatu dugu, hortik aurra jarraituko dugu gehiago mila. Beida, eta mentxe inguratzen egala, jaurrutitik antzematen da nolako egitura daren, ikusten duzu, hor laberinto estiloko zerbait. Kuriosoa, bale? Aurreko bideo baten egin daukenik hemendik etorren nintzen. Hortik zeharka hemendik okerrezpanago, bale? Gaur, besta bueltaten ez, hemendik sartuko ez. 3. leku bat, lapiazena. Ez dakit euskerazko itzi dauken, nik lapiazes, erderaz bilatuet, lapiazes. Ez dakit euskeraz baliokidei badauken, ez dauken. Ez nuke jakingo esaten, lapiazeak jarriko denik bideon. Eta, bueno. Eta, hala, ari buru bat hemen. Ez urra. Kuriosoa. Bale, hemen diseiatuko gauten. Aurra, bale. Ikusteko leku da, bai. Baietz. Venga, disfrutau, tortzea gomendatzen dizuet. Eta hementxe atzeneko lapiaz hortxe utzita, zuaitzotatio, hementxe justu du leku txikiat behera jisteko. Bale, hementxe jetxiko bat, leku isi ikusiko du, bale? Leku kuriosoa data, bai? Ikusiko zuen, leku txau. Beida, handixe etorri geha, zuaitzorren inguru hartatik jetxia. Mendik, beidazta zue, ze ingurun eta ze zulo da hemen. Behaldiko lehize zuloa dau. Ikusten duzu, ikusgarria da. Lekue, ikusgarria. Impresio eto eta peligro puntu bate badauke honek, Baina ikusten duzu. Leku ikusgarria. Bale, guk hortik jarraituko du, bale? Hau markatuko dizea zela. Beida, hortik xeatagea zuaitzetan, hemen gonta jungoa. Pinta erra dauketa honek, bale? Hau ikusiko da. Hemen besta badago, eta okerrezpano hau aurreko bideo honek erakusten izan, bai? Hau, aurreko baten pasau. Bueno, eta hemen besta zona bat daukeu, lapiazena. Bakarrik gertatzen zaiana da, nahi Instagramen saltatu zian lapiaze leku bat, eta tipo jarri zonak, kriston, leku espektakularra zeuken da, ez dut bilatzen. Zin da leku, dorre izugarrik, eta ez dakit, oso zaila da, bilatzea. Bai, dena den, batea, era batea edo bestea, ikusgarrik dira, bai bata edo bai bestea. Ikusgarrik dira. Hasi hemen pasatu dikezue, egun bat oso soik olako leku desberdinek bilatzen da. Eta gozauz, gauza hauekin. Ni gonbidatzen zaituet, hau dana ikustea. Zati hemen, 1000 ruta desberdin indizkezue. Leku batetik sartu, bestatik atea, eta ikusten dezue. Bai bat eta bai bestekin, usto guz. Hane badago bestat, adibidez. Nahi zuena, bale? Venga. Bueno, hemen gatoz, hango zuaizti utzi deunetik, bueno, batzuk pasatu ditu, hor zeharka ditu, hemen zona batetik pasatu geha, baina ez deu, ez zeon ezer, hemen txegatoz ematen do gehiago daula. Hemen sarreran, kriston zuloa da, azpi ez da ikusi irekin.
Beko partea ez da ikusi egin, ez da ematen lehenengo bizta holago zule edo mardenik, baina etortzen zea, eta zuloa dago, buka ere ikuste ez zaiona. Bueno, hemen bai ematen dola lapiazak, sartuko gara. Bueno, esan da bezala, harri honen atzen da zulotxoa, hemen ematen do, badaola, lapiazek gehiago badaola. Bale, orduan, hemen iso, ebileko, hor laguntza egin gaine. Hemen ikusi zazue ze altura dauken horrek. Nire itzala, bueno, pixka txikiko ikustea, baina altura hundia dauken, hortik aurre ingo dugu. Bueno, atzeko hau hortxe uzten dugu, hemen goxeo, ikusiko dugu, honek txikixagoa ematen du. Altura gutxigokok. Dana dago, harrikari ikustezue xaflaka, xafla desberdin jau zela. Bueno, geologikoki euko do bere esplikazioa, o bere ez dakit. Seguro baietz badaukela esplikazioa. Hemen, xerrezko pila bat, sartu daikezue, atea. Ze leku kuriosok. Eta hortxe ja bukatutia. Hemen dixe goratako, leku kuriosok. Xaflaka. Ez dakit, garai bakoitze xafla badan, edo ez dakit nola izaten da nahi. Kostan flitxe bezala, bau izango da. Hemen. Hauxe da. Tira, eta hemen daukeu lapiaze hontako airezko tomak. Hemen nahi grabatzen ingurunea. Gehiago baote zuen ikusteko. Zeren ez baigen dikiun nundik noainoko dien lapiezak. Inguru hau da ni oantxe pasatu naizena, bigarren partea, baina, bueno, ez zeuken leku oso ikusgarrik eta lehenengo parten bloke handiko ikusten dut. Hor ikusten da bukaera, gogora ateatzeko belartzarita ateatzeko leku edo izango litzeken. Ni aurreko kriptxon, hemen gogora. Pantailan azpi kalde hontan gogora egiten dut. Hemen azpin daun hontan, ezkerreko hontatik gogora atean naiz bideon. Ikusten ez, hau da, bigarren partea honena, lapiaze ingurune honena edo estan daun. Eta hor kamarak aurrea giratzen honen, hor bai ikusten dela lehenengo pasatu dugun lekua. Ikusten ez, askoz leku sakonagok, dorrek eak altugok eta lirainagok ikusten die, ikusten ez, oin momentu baten beheraxago eta aurreaka joko dugu, ikusteko, bueno, gertu gotik antzemateko nola dan hau dana, egizan airezko irudiok zoragarrik die, eta, bueno, laguntzen do, nolabait benetako neurrie antzemateko leku hau eta, zatenik eskuzko kamarakin, iruditxo batzuk hartu ditzazket, baina, bueno, gero esaten dizuet Angel izeneko motilonek lagundu dito bidali dizkit bideo hauek, eta, bueno, besta puntu bat ematen dio bideoi, bai?
ikusten duzue, ikusgarrik, leku ikusgarrik. Eta, beste ikuspuntu bat ematen dizu. Hor, hor tarten, tarte hoitan oinez, gaitezke, eta hor aurren ikusten den leku hau da, nik. Eta gaurko lapia ze gutzi ditu, aurreko bideon gogoratu zaitezte aruntza inola. Hanik etorri nintzen da gero aruntza. Gaur kontan, hemendik etorri gea, horratzetik, hortik pasatu ditu, eta oain behize, hemendik pasako. Orduan, Trinitateko Iturgo diengo ermitia eta hor dare. Arbeltzaldea jetxiko gea hemendik bideti. Ikusi zazu ez, ikusgarri lekuk, Aralarran atzen, Beriain, ikusgarri. Venga, biden guan. Eta hementxe oin dela 200 metro agurtu gea Trinitateko Iturgoiengo Trinitateko ermitiatik, hementxe Sima de los Caballeros deitzen dana. Zaldunen leizezuloa, bale? Bena zo, tapauta da. Ganadu eta ez ere. Eukiko du historia bat, Sima de los Caballeros deitzeko, ez dakit zergatik... Sima del Caballero. Sima del Caballero. Baina ez dauke historia bateo ez dauke deskribapenen. Bauxe. Gu gordon, hemen dixi aurra jongo ga. Eta behitu zazue, Beriain da Sandonato eta nola ikusten dien. Jurbain da, dotorek. Eta anatzen, Aralar, ikusten dezue? Aileko, Puitxerri, hori dena gordare. Venga, bidea uxe jarratu behar du. Eta Zaldunen leizea eta gero biden zeitu dugu aurra, eta egizan momentu bat ailatzea ez dana antzematen. Bidean nik behintzet ez dut antzema, traken euko duzu, baina, eta aurrea eta pixkat ezkerreak hartzen dugu. Eta atatzen gea goizen junge pasaugean pistati, Guk esan dezon kotxean utzi deula, buelta pista hortan egin dugu, honen atzetio, lapiazek pasau ditu, eta honen bueltan hemen gatoz. Eta hemen txateatzen gabiza, bide hortan, Baina egizan hemen goiti bera, ez dakit beste bide pista amato da, baina oso aldapatxo da, orduan, hemen kotxek eta etzien ibiliko, segurazki. Torren naizen bidea da oinezkontzako. Eta hemen txegia zeitun, behize pista bueltatzen gea, eta kilometro bat barru kotxea dugu behize. Hemen hobeto ikusten da nundi gatozen, inguru hartan nengo litzake gainetan, eta hemen juistu atzen nengo momentun beherain deu. Eta hemen ja bideatako. Hemen txela sai. Zaten ikon ez naurren darela behi, baina ez dara ez naurren, ez? Bat behi. Bat behi anatzen, ez gehatua. Ez, bat hau bat ez naurren. Guia pista atako gara, eta hemen dia kotxe aldea. Ikusten duzu hortxe bidea, goizen handik egin dago. Oin ezkarra hartuko da. Eta hemen txe behize Arbeltzeko parkinen gare. Hemen txe ikusten duzu, artzaintza tradizionaleko ere mua. Hemen txe jartzen dizu, pixkat esplikazio txiki bat. Animalik eta ez molestatzeko, norbean txagurra beti lotuta emateko. Pasau barbazue atetatik eta gero izteko, Eta batipat hauei landu, hemengo hartzainei eta landu. Bere produktu, hemen ikustezue, gazta, eztie edo txekorran aragie, osaltzen badue, landu, Beti, hotxe die gure histori eta kulturan parte die, Eta, esku bat botatzea, gure esku dau, honek jarraitu dezan, ez dezan, Hemen agurra iteko, pixkate zueko bete ikusteko, jarriko dut, zuek ulertu zazuen nungaren, Hau esan dizuete Arbeltzeko parkina dela, etorri ganen kotxe bat bagarri zeon. Hemen ikusiko dut, kotxe bat sartu barru bat. Grabatuko dut no alden gabiltzen, Goizen eakutsiko izuet
Zegintzek beti irauten du. Zegintzek ez jausten, Hale, zuek ikusi izazuen nun gailtzen, hale. Hauxe da garen lekue, bai. Hortik Lizarra aldea jungo gea. Hemendik Lizarraga aldea, vale? Lizarraga eta Sakana aldea, tunel aldea. Hortik Lizarra edo Estella aldea bat, vale? Justu kurba hoiten duen hortan, hementxe sartuko gea. Eta kotxea eman dezakezue, han kartela daun leku hartaraino, vale? Hautzarte sartu zaitezkete zuek kotxekin. Hortik aurra bakarrik hartzaiek eta, bueno, baimen berezi dauken jendea, vale? Hontatik bizi die eta ofizioi dauki eta, bueno, behaien lan eiteko lekue dago, vale? Eta, bueno, besteipe, bakit bigarren aldia dala lapia zeotatik pasatzen naizena, bate bat errepika bain eta aurreko bideotik. Baina, bueno, batipat nahi non gaur zuek ikustea, hemen dio, lezaunaino junbarri gabe, zuek ikusi izazuen nundi jundeiken, nahiko gartu dago. Buelta guztia 14 kilometro die, nik 3 ordu terdi, 4 ordu egin da, vale? Eta kasualidadez, hemen goizen etorren naizenen, bilatu dut motil bat, hitz eman diot, agurtu eta egon da, ze inbertzon da, hemen dizeukela buelta diteko asmoa, eta esan dio, bai, nire lapiazetan noa, eta, behar lapiazta zijola, baina etzekila enundik. Eta, doie, erde aldun ezan. Eta esan diot, pues si quieres venir conmigo, yo tengo una ruta hecha por mí, voy a ir, y, vale, pues te agradezco, eta, alaxe, eta behar dron bat zeugen, eta, bueno, bideo ikusten bazue, guantxe, junda beha, eta esan dit, ya te mandaré un par de vídeos, orduan, bideo bigotzen detenago, ez dakite dronakin pasatuta eukoitun behak bere bideoko, ez, edo, vale, eta orduan, ez dakit sartu izango detene nere bideon, vale? Eta besteipe, vale? Gustoko zazuelakon, besta lekutxo bat, hemen handian gaur kontan, vale? Eta betiko eskauko nizueke, vale? Ez dauke diruz jarrita hau, nik ez dut ezer irazten. Orduan, me gusta ematea eta arpidetu, vale? Eta alde zuen einen zabalduko bazen due, eta komentako bazen due zerbait jo, hau, horrek, eiken bai doi YouTubeko algoritmoi euskerazko eduki hau gehiago banatzea jendeen arten, vale? Orduan, bueno, gure euskeran aldeko aletxoa eiteko, bai? Besteipe, ez ditu etxapa gehiago sartu nahi, vale? Venga, gustoko zitzazuelako, vale? Venga, urrengo arte, agur!